Dikotzala beharrez, jainko hona urrikaletu, da beti nere nigarrez. Primaderan hasi orduko arbolak estaltzen lorez, xorito bat eletu zait beti, nere herritik egarrez. Nere gana tainurrundik etortzean unatuak, arbolari hurbilena dube. Ze staan, dat zie ik staan. Jainko aita, zure semeak gurutzean josita, mundu honetatik zugana igaroaz, gizadia zugaz alkartu zenduanak. Salvamenaren seinale hau jaso da benen, zure zerbitzari honeen gana, zuzendu egizu zure begiok, eta zure ahalmenaz babesturik, egunero eben gurutzea jasoaz, eta ebengelioaren bidean jarraituaz, emon egiezu zeruko zoriona lortu dagiela. Jauna aita santu, bedeinkapen guztien iturria eta mesede guztien sobera izan daiala, nahi izan zenduan zure semearen gurutzea. Gure fedearen lekuko lez, gurutze hau jaso dugunon erreguak gogo honez entzun egizu.
Eta hemen lurrean bizirik Kristoren ekaldiaren misterioaz beti loturik, biztuerarene betiko postasuna lotu dakigun egizu. Jesu Kristo gure jaunaren bitarte. Amen. Nola zarreta gazteak, berdin da bertan ingurukuak, taurrutitik etorriak. Danan bilotzak ikuitu itzala, hangoikoa den graziak, Jose Zagarnaz alkarturikan, otoitzen zagun guztiak. Ekaiz gaizto eta laino, maitasunaren berotasunaz, dator Jesus geuganaino. Eta Don Jose zerun goietan, aurkitutzen da latino, hau ikusirik anai arrebo, zer dago berik hau baino, gure otoiak igondagian, zeru goienetaraino. Bakarrik, berbabi, Markinuko udaletxean izenien eskerrak emoteko lehenengo Dogose Zagarnan nebarre bai, da beste zenide batzui. Eta zeanuritik etorri ziren danoi, alkatie, kontzejalak, eta ona hemen alkartu garen danoi eskerrik asko ona etorri zirelako. Zuberte handia teukiu, egueldize pelaundu joizkulta. Apurat berandu ibiliga, baina abadia izkatuko zu mesie morsua izan daizela, gero astizia onda izen, bagoza bere lekuta sasozuteko. Eta berria, gure izatearen oroitarria.
Gazterik zinan martiri, bide zuzenez
jarraitze jarren, Jesus gure maizuari. Aldi jaretan izan genduzan, zure antzeko ugari. Zu oroituta eskerre moten, etorri da zegan nuri. Eskerrik asko markineta, etorri zaren da nore. Aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoa, ze jaunaren bakia. Zahar zidan zahar eta hau Joseba.